Kaixo ikasleo, gogoratu DBH lehenengo mailan gaudela, bigarren unitatean, batzutan urri, bestetan ugari. Hemen, bigarren osaiaren teoria guztia duzue, bideotxonetan laugarren adierazlea azalduko dugu. Maiztasun tabloen erabilera, ondorioak ateratzeko. Aurretiaz, maiztasun absolutuak azalduta daude, baita maiztasun relatiboak, oraingo honetan maiztasun relatiboak erabiliko ditugu ondorioak ateratzeko. Laugarren adierazle honen helburua zein izango da, hainbat tamainatako lagine dagozkien banaketa konparatzen ikastea, hau da, konparaketak egiten ikastea, eta ondorioen baliogarritasuna balioesten eta razioen ikastea. Hau da, ondorioak sortzen ikastea. Beste barik, guazen. Azalpena moteko adibide bat erabiliko dugu. Adibide honetan, bi arlo izango ditugu, Arriazpi eta Mendibide, bi hauek ikastolak izango dire, eta bi ikastoletan aldagai berdinarekiko ikerketa bat egin da. Aldagai hori izan da, zein den kirolik gustukoena. Eta aukerak futbola, errugbia, eskia, tenisa eta bela. Baina garrantzitsua da aldagai berdina, bi arlotan, bi ikastetzetan, edo bi ikastoletan egin dela. Barrio esaten dut. Konparaketa egiteko, maiztasun erlatiboak erabiliko ditugu. Hemen maiztasun tablo bat izango dugu, hemen bestea, bakoitza, beran ikastolakoa, baina guri interesatzen zaiguna izango da maiztasun erlatiboa. Hemen dauden balioak eta hemen dauden balioak. Konparaketak egiteko, eta gogoratu konparaketak egitearen helburua ondorioak ateratzea izango dela, kasu honetan, bi arlo ditugunez, lehenengo arlo bat aipatuko da. Eta arlo horretan, hemen dauden balioen arabera, konparaketa egingo da. Hau da, maiztasun relatibo desberdinak elkarren artean konparatuko dira. Gero, bigarren arloan berdin, balio hauek elkarren artean konparatuko dira, eta behin, arlo bakoitza modu individualean komentatuta, elkarren artean konparatuko dira antzekotasunak eta desberdintasunak aipatzeko. Adibidez, Arriazpi hartzen badugu, lehenengo komentatuko dugu zelakoak diren emaitza hauek. Hemen argi ikusten da futbola eta tenisa direla kirolik gustukoenak, gero errugbia eta eskia, eta bukatzeko gitxien gustatzen dela bela da. Mendibiden, antzeko zerbait gertatzen da, futbola eta tenisa dira gehien gustatzen diren kirolak, gero eskia, eta hemen aldaketa dator, eta bukatzeko gitxien gustatzen direnak errugbia eta bela dira. Behin komentatuta modu individualuan bi arloak, orain elkarren artean konparatuko ditugu datuak. Futbolan, bi ikastetxetan futbolan lortu dugun datua nahiko antzekoa da, tenisa ere nahiko antzekoa, eta bi ikastoletan gehien gustatzen diren kirolak futbola eta tenisa dira. Aldaketan dator, gitxien gustatzen diren. Arriazpin, bela da gitxien gustatzen den kirola, eta Mendibiden, bela eta errugbia. Fikatzen badara, hemen eta hemen dauden datuetan, aldaketa bakarra hemen dator. Errugbian, 16,11 dago Arriazpin, eta Mendibiden 13,6. Hemen, hirugarrena da, eta hemen azkena. Eskerrik asko.